Maika Aristegi, Nerea Sorondo eta Bea Tanko. Aizkoran lehiatuko diren lau emakumezkoak. Hortaz gain, gizaproban ere erakustaldia eginen da, harriarekin, harritik tiran lehiatuko direnak. Unai Bertiz, Julen Cañamares, Esti Gaztearena, eta ja presente dagoen Uxue Ansorregi ere gaur doble arituko dena. Eta noski nola ez, gaurko gaztetxoena lehian arituko dena, bertxe txalo handi batekin, Xabat ere lehiatuko da gizaproban bere harria prest. Hauen denen lana neurtzen, lan guzti hauek epaitzen eta txukun betetzen dituztela, ziurtatzen bi epaile ditugu, Felix de Miguel, batetik, eta Urko Gaztearena. Gaurko protagonistak ezagututa, bakoitza bere lekutera mugituko dugu, ja eguraldiak laguntzen duen edo behintzat bake pixkat ematen digun, eta lana pixkat kombinatua joanen da. Egurrarekin hasiko dira, gero gizaproban ere hariko direnak. Lehenbizi Aizkora gora! Hasi direla ba, lehenbiziko enborra erdibana mozten, Uxue Antzorregi batetik, Nerea Sorondo bertzetik. Hogeita mazia atzuteko enborrarekin hasi dire lanean. Aizkora zaldatu. Eta kasu honetan Nereak txanda pasadio Beari, enborrari bertze aldetik emateko. Txanda pasadio Uxue Antzorregi, Maika Aristegiri. Aupa, Bea, venga. Lehenbiziko enborra beraz, lehenbiziko kortea osatu dute. Nerea Sorondok eta Bea Tankok. Lana bukatzen bertze bat. Hortxe ba, Maika Aristegik ere osatuta. Lehenbiziko kortea egin dute. Biak 3 minutuen azpitik osatu duten segundu gutxiko diferentzia bien artean, eta orain harritiran gizaproban Unai Bertiz eta Julen Cañamares 400 kiloko harriakin 2 plaza osatzeko lana izanen dute.
gaurko lanak denentzako zailak dire. 400 kiloko harria mugitzea ez da lan erresa. Gezurra badirudi ere, lur guztiak ere kalte egiten du, oinak ere irristatzeko arriskoa dago. Julen eta Unaiek oinak lurrean jartzeko nahiko arazo, nahiko problema, ikuste, badituzte ja, dagoeneko beraz, lanak esfortzu doble eskatzen du gaur. Venga, Julen, apa Unai. Gogolta eman, egin ere, Julen ere. Apa. Aizkora gora! Goiti garbi, Venga, zeldela! Gozatu, goiti! Ja, hor! Hor, paretik hartu gabe! Hasi goiti beti! Duzantza pixka da, hola! Zei goioi sartutak! Ungi erdigaino goioi eta bella rotuzi! Segi beti bizkat! Venga, vea! Gora! Apa! Oia eta! Ui! Osta! Oso txukumea, oso txukumea! Arki! Arki bidea! Hola, hola, bera! Aizu bidea! Aizu bidea! Tapa, beti betia! Arki izarata! Arki izara bera! Aizu! Eso saquete tu boqueta. Mendicará el golpe de lengua. Mendicará el golpe de aquí para allá, la hilada. Aquí para allá todo. Y ya está. Baja. Ahí sube. Tranquila. Porque va a salir la chesta. Denborari bertze aldetik egiten diote Uxuek eta Nereak. Maikak bukatu du bere lana Uxuekin osatu beharreko lan hori, kasunetan Zitore urkaria baino pixka balentzea gore bai, golpe gutxi falta jor, bukatzear dago bea, bale, osatu du beak ere azkeneko lan hori, bere laguntzaz, eta guazen berriz ere, Arritira puntua, Nerea eta beak lortu dute. Uxuek eta Maikak bigarrena, beraz, empate. Eta gero azkeneko lanean, desempatea.
dute egiteko da. Unai eta Julen prest, epailea prest. Kirolariak prest. Venga, bigarren txanda honi. Geroz eta neke gehiagorekin, geroz eta indar gutxiagorekin. Bizkatan intzixiago edo. Venga, eman. Meritu ederra duzue, venga, animo! Publikotik ere txalo batzuk, animo batzuk eskertuko dituzte. Altxa, Julen, animo! Plaza osatuta orain bertze alderaka. Julenek aipatu duen bezala, oraingo bueltako bidea da pixkat zailxiagoa. Noski, indar gutxiago, neke gehiago. Eta antza denez, plazak ere malda pixkat eman du. Zakitzen bateko desnibela duen baino. Pixkat gehiago kostatzen omen da bueltako bidea. Haupa zuek, haupa! Hartu arnasa eta tira! Esfortzu eta indar keinuak bi kilolarien atzean. Sufrimendu horbegia. Elkarri ematen lan elegantzia zenolako lana. Txaba zira, engorrari bertxaldetik ematen, bertxan duzue. Alde hartako lehenengo golpe horiekin. Nahiko paretxo duak,
Bi bikoteak. Biek, pare-parean, pare-parean. Dule, zertza da bertzean alde, ez? Vale. Bueno, Patxi, nongo egurrak digu. Aizko bailarako egurrik hobenak ekarri nahi zion gaur Patxi Larretxeak. Azte guztian zehar, Iruñak ala merezi du San Fermin eta bere egurrik hobenak. Bihar orbasakoak, hangoak zer dugu, biak edo. Badazpada. Vale, orduan. Vale. Beti egurra, Nafarroako federazioak egarri da. Badazpada ez dugu zehaztuko nongoa den hobia, publikoko norbait baldin bada zona batekoa edo bertzekoa. Haiko lan. Agarra ere bai, orduan, ba. Arbolak agarra dituta normala da. Muxen txanda pasade Maikari, eta eraien alde edo. Bidatean, Xabat, Bertiz, Gaztearena Gerorako proba egiten ari da. Giza proban ere lehiatuko den mutil gaztetxoa, 5 urterekin. Etorkizuna badela erakutsi nahian. Fiskalentxeago. Uxue da Maika. Beak azkeneko golpeak. Kirularia konzentratu behar ditugu, baina. Banerea. Txala pasa, Uxuek Maikari. Batzutan duda dugu Patxi Larretxeak animatu egiten ditun edo nervioso baiarri, baina bueno. Ez dakigu zeinen alde dagoen. Ezke momentura arte bertu da beti. Horke ba, vuelta eman. Uxuek ekin dio. Apa, bea. Bereak bertzealdetik egin dio. Emor horri.
Leian dabiltzan bitartean, gorrean jota juego dabiltzan bitartean, giza proban hariko direnak ere beraien artean pikatzen, saiatzen ari dire, espektakuloa iragartzen. Azkeneko egurrean dabil Uxue, oraintxe hasi da Nerea azken lan horietan. Publikotik ere animo batzuk beharko dituzte. Venga Uxue, haupa Nerea. Lanak bukatzeko azkeneko aldean daude biek. Uxue Ansorregi eta Maika Aristegi aintzinetik. Vale. Nereak ere berenak akabor. Bearen bere txanda hortan. Maika Aristegi lana bukatze aldera. Eta hortxe bukatuta. Beraz, lau korteko lan hortan. Uxue Ansorregi eta Maika Aristegi garaile. Eta oraintxe bertan, bai, segundo gutxira beatango keman ditu azkeneko golpe horiek. Nerea Serondorekin batera, lana osatuta. Kiroltasunez agurtu. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Ian Wore pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Deskantzateko aipatzen dira baino ez du deskantzatu nahi, indarra sobran. Abasea bat. Azken metroa da. Eman tira hor.
baixa bat, eta baita voluntario ere, hori aipagarri hori zaintzeko moduan. Nahiko lan batak zein bertzeak. Ikusi dugu, izerdi batzuk bota dikela denago. Estik, aipatu behar da, besoan ere lesio bat duela eta horrek ere ezkiola batoen laguntzen, beraz. Minutu doblean, minutu bingoitza dute biek. Vuelve a tomar. Tira. Tira. Distancia edo tira fuerte, tira. Deus gutxi faltan. Moto finisha beharko dugu. Empate o da empate. No estamos futbolean bezala bar, hola. Iruña en que no hay bares. Joder. Un segundo, décima segundo. Décimas de segundo, vai. Centenas de millar, vai. Bueno, pilla Carrillo. Joder, qué nervios, Joder, kirolariak prez, zurko, aspaldi zegoen brezia. Venga. Penalti. Venga. Plaza osatu da. Usue, venga. Bai. Erki sufrita. Ganas de estreñimiento, tiraste de bitardia. De ciñan. Bueno. Chicas, nadie, chicas. Kirolariak presta, kirolariak balire. Gehiago. Ba, giratzen ari da, bere karrileraino aldu da, Hau, estropa datan hemen ez du balio, Bertze bai, Bueno. Venga, ánimo. Bakoitza bere bidetik, hor intermitentea jarri, gurutzateko. Segi hor. Eta tiraka, sustantzia gehiago hartu du, badu meritua. Venga, va, tira hor. Bueno. Osatu dute lana, meritu derra dute hor. Ojo, publikotik jende gehiago baldu dela,
Kondo ze, hortxe, harria handia, jarria direnak. Venga, hortxe, epa. Échate la cabeza para atrás, baina dena ez. Emakumezkoak ere bai. Emakumezko bat badugu. Emakumezkoetan bai, eta badugu gainera gaztetxoetan ere aritzeko. Txiki-txikiakin aritzeko. Bat gehiago beharko genuke bain. Venga, tira, tira. Tira hor. Tira hor. Bueno, laguntzakin esan da trampa pixko bat, Tira, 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 tira. Bueno, bade, badugu orduan, bertze da gehiago. Ona. Bueno, gaztetxoa galletu dire, bere helmugara. Venga, ánimo. Tira fuerte. Julen, egin trampa pixko, lagundu dukatzen. Nahiko esfortzu. Tira. Eta zutik adoenak ez dakigu animatzen. Venga. Teknika hori ez gero aspaldi ikusi, atzerak ere hortzea bai, baina ontzinerak gara. Minutu dauzatuta, egin beharreko lana. Ánimo, tira fuerte. Tira ahora. Bota eskubador, Arregin, Albado.
Tiran ibili diren horiek, venga ba. Dago gehiago. Quedamos aquí para una fotito. Dena den, ardorik gabe baldin bada ere, igual probatu nahi duenak. Ardua ez, harria. Hemen txetik ere bai. ¿Quién más? Esta chica con su marido. Poneros pa' foto. Parte hartzaileen eta kirolarien argazkia dereko dugu, ayuden argazkiako. Segundo. Venga, me miráis todos. Bueno, honetxekin bukatuta zemako dugu, gaurko herrikirol. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Ian Wore pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.